Bueno, hemen gaude beste aste batez, irabazi arte podcastea. Ba, oso ondo nago, Olatz, oso ondo. Bueno, segizuk. Ai, Olatz, bueno, urduri nago, gure gonbidatu aurkezteko, desiatzen? Ai, ez da serretu neska. Baina gure gonbidatu aurkezteko dugu. Gaur gurekin, Ian Ruiz! Kaixo, fantasia, Lama. Zer modu zaude? Urduri, baino plazer bada hemen otia zuekin, Nora Paula. Plazerra gurea. Bueno, orkestu egingo zaitugu hasteko. Venga, vale. Zu Ian zara Uztarra, 22 urte dituzu, kazetaritza ikasi duzu, baina ere eduki sortzailea zara sarietan. Bai. Eta noiz hasi zinen edukia sortzen? Wow, nik uste dela urte bat. Nik uste bukatu nian kazetaritza gradua esan nola pixka zozein berden nire bizitakin. Orduan esan non, venga, petardeo pixkat, sare sozialetan, hasi nintzen, eta guztua, disfrutatzen. Eta ze eduki mota egitezu? Eguneroko nire planak, zeiteten kuadriakin, festetan, noa jutegean, pixkat nire egunerokotasuna erakustet. Eta hortaz aparte ere badaukazu podcast bat. Zergatik podcast bat? Bueno, azkenian langabezian bildur gaude denak, no? Orduan, bukatu nun kasetaritza esan un zozein berdet. Itzeitea gustate zait, pizkate bai estetika bat sortzia, jendiakin itzeitea, ez? Gugo den bezala. Eta esan un, podcast bat. Gaina guain modan daude, ez? Eta suerte bai dakazue podcast bat, kariñaz, orduan. Gu adituak ea hortan, Bai, gaur egun edonork dauka podcast bat, orduan. Baina zuena ezberdina da. Bestseller. Guk ondas batia jaso genuen behin. Ia, azkenan ez ziguten eman, baina gertutik usain du genuen. Nei ez, maindikan ez zer baino. Una denbora galditzen zaiz. Hori da, gutxinaka. Eta ze gai mota jorratzen dira podcast horretan? Beitu, jende askok pentsatzeu marmarriaren hitzeiteuna diala hola txorradak. Baina askotan bai, nire lagunak ekartzitu da nola estean ospetsuako, garrantzitsuako ez duen eser erabazi jendeak ja paso egiteu. Atzian dauden mezuak bai potentia dia, gaur egungo inseguridadia, gatazkak, liskarrak. Eta pixkat horren inguruan gazte batei bere egunerokoan segertatzen zaion. Kontate dugu. Esan dezu hori langabeziatik ateatzeko gintzegula, baina lana eman dizu podcastak berez. Galdera hona, Oandikan hortzen abil, baina bueno, hemendikan, mezu ireki ba. Eta marmarrian. Ian, hori da. Ian. Karo, ondo informatuta zabeste. Oso ondo. Beitu, ez da nire meritua. Enun ez erreinik, junginan terraza klasekoak da sanon. Podcast bandaetin. Ta denak hasi ginean, venga, brainstormen, zen bakarkan ezin dut. Ta batek soltazun, ez dakize no zeke, da batek. Marmarrian, ta inon, klink, ta hoxe bea. Osa, mendikan eskerrik asko malen. Eta nun entzun dezakegu podcasta, etxeko entzat? Beitu, nik uste berena YouTubeen, Spotifyen bai, baina YouTubeen azkenean hobeto. Ta zuk hortan egitezu, gidoia idatzi, kamera jarri... Gidoi asko ez dago, pixkat improvisatu ite deu, baina bai, kamera batekin, 2 mikro, eta aurrea. Bueno, esan dezu, kaleko kontukitza egite dituzuela, eta gaur hemen oso ohikoa den gai bat jorratu nahi dugu zurekin, eta da, bikotean gertatzen diren edo agertzen diren gaiak, inseguritateak, kezkak, horren inguruan baukazu esateko? Banoa, Bai, gauza asko askat esateko, Oso ondo. Horren inguruan pixka bat hitz egingo dugu. Guk ere galdera asko ditugu zuretzat. Niri bereziki arduratzen nauen gai bat da, esperientzia sexualen inguruan ditugun espektatibak. Ze iruditzen zait gure artean pila bat daudela, eta batzuetan montatzen dugu pelikula bat gure buruan uste dugunarekin, eta gero gertatzen den askotan ez da parekatzen errealitatearekin. Zuk nondik uste duzu agertzen direla espektatiba horiek? Nik uste gaur egun oso erromantizatuta dakaula dena. Eta askotan bai lagunakin itzetakoan batei ondo atea bali mazaio ez du nahi esan, beste dena ere ondo atako zaigunikan. Gero ere bai zoritxarrez, gaur egun gaztiak dazkan erreferentziak ez dia bideo honekoak. Orduan, interneten bazabaltzean gauzak ere, ena horren oso alde, eta askotan bai, erreala ez dan irudi hori saltzeu, ez? Eta askotan, nera behi kasu hontan asko nazteigu, orduan, bai, pixkat, faltsukeri baten bizigeaz, beitu, balin bazkazu harreman sexualak eta ez balin ondo ateatzen, berdin du. Naiz eta, bildurrak, respeto amateizula, inseguridadeak, baina azkenean, alde hori ez digu erakusten, orduan ez gaude prest hortako. Ja, guztiz ados. Bai, gero dago ere presioaren gai hori ez, zuk uste gazteon artean badagoela presioa atzean ez geratzeko? Wow, bai, guztiz, gaina, gaur egune bai daude modan joko hauek, jo nunca, eta olakoak, eta ez balin basea, o ez balin basu joko hori ematen pizkat,
atzian gehatzea, eta ez da zer gertatzen atzian gehatzegatikan edo eduki hori ez emateatik. Askotan bai sentitzezala gutxillo, edo esatezula, naiz interesgarria, ozeit, edo ez detitzein goze, igual, batek kriston drama kontatzeu, ez dakiz zenekin gertatu zaiona, da igual zuk nazu kontau, norbaitek ez dakiz zerta gonbidatu izula, o norbaitekin argazki atatazula da piat gustatu zaizula. Eta niretzat hori edo bestia bila garrantzitsua dira. Eta zure lagun taldean ze motatako presioak edo espektatibak egon dira gau jauen inguruan? Nik uste, nire lagunakin ez da egon presioikan, ze gai hau askotan hitzein deu, eta zorionez oso identifikatuta sentitzega batzuk, baina kanpoa behira nik uste bai da hola presio hori edo, pixkat zuretaz hitzeiteko gogo hori, ez? Eta nahi horrek pixkat pena, askotan nire ustez jende asko gauza asko inditu presio horregatikan edo pixkate bai, popularidade hori lortzeko. Eta nola desberdindu dezakegu presioagatik egiten degunean zerbait, edo norbaitekin gaudenean, edo benetan nahi degulako egin? Nik uste bakoitzan jarreran. Nik nire kasuan norbaitei ezagutu nahi balen baiot, benetan berekin hitzeitet eta benetan ezagutu nahi diote ni joago zuzenian horta, ez? Askok gau baten bikin irukin eta hori kritikatzen, eta bakoitzak nahi duna alduin. Baina askotan nik uste bai da hola joera hori, gehiokin hogeito niretaz hitzeiteko, pixka gehiago, eta askotan ebai asentatu, ebai zure burua ezagutu da ez aurreatu. Ja, gehienetan normalian, bigarrenean hobetoteako da beti. Nik uste baiet, bai. Edo hirugarrenean, edo azkenean. Eta denbora behar dela ere jendea ezagutzeko, ez? Igual lehenengo egun baten ezin dezu jakin, pertsona hori komenigarria dan, edo benetan zuk nahi dazun, zerbait. Guztiz, nire ustez dena dakau behalde hori. Lo que pasa que batzuna iuno da eta bestatuna argillo. Baina beti behalde horire erakutzin berda. Bestela ez dizu ezagutzen, no? Total. Bai, eta orduan, hori ja jorratu dugula harremanetara goaz. Harreman toksiko bat ikusten badugu zein da seinalea esaten duzuna hau ez dago ondo edo... Nik askotan pentsatu edo, kanpotikan ikusita pertsona beha aldatze unian pertsona batek, hau da, manipulatu ite unian hor ikustea. Zuk norbaitek ezagutza ele maiozu eta bere egunerokotasun aldatze balin bau, o bere pertsonalidadian ebai gauzak aldatze balin baia, hor ikustezu zerbait ez digo ala ondo. Aldu izan oso enamoratuta daola eta oso ondo, baina askotan, pixkat balantze hori ez dunean iten, ez? Asko enfokatzenen eta bere guzti hori galtzeunean. Egia da hori izan daitekela red flag nagusia, ez? Komunikazioarena, edo adibidez lagunetatik baztertzearena, edo horiek dira argienak. Bereziki garrantzitsua dela lagunak alde batea ez ustea, ze bikotea bukatzen danean, edo lioa bukatzen danean, gero zure lagunak beti egongo dira hor. Hori da. Eta alde batera uzten baditugu, gero bukatzen danean. Bai, eta batek jakin behar duelako bere izen zer den bikotea eta zer... Osa, zure bizitzan parte dela, ez dela, bikote batek ezin zaituela guztiz jan eta izan zaren horretatik apartatu edo, orduan. Eta red flagak, bai, asko daude, baina green flagak ere bai, badaude. Bai, dena ez da txarrata, green flag asko daude. Nire ustez, neria, zure kuadriakin edo zure lagunakin ondo eramatia. Osa, nire bikotiak ondo eraman berdu nire kuadriakin bestela, agur, next. Egia da? Izan daiteke green flag horrela potente bat. Neri ere, iruditzen zait, green flag positiboa dela. Zuri gustatzen zaizkizun gauzak zurekin egitea. Bai, eta pixka, fastidiatu berbalima zuri gustatzen zaizun gauza bat iteko, hori bai bada maitasuna, ez? Aunque ni eskalatzen itzan jungo, baina, digo. Zer etzenuke egingo, inoiz ez maitasunagatik? Kirola. Eskalatu. Eskalatu edo kirola? Eskalatu, kirola. Kirola, oso orokorra da. Ze buelta bat ematea, nun baita ibiltzea, da gero pintxo bat. Zarauzketaria. Claro, zarauzketaria holakon bat, baina goitik. Ze hola pizka kirol gehi ditezu betikan ez da ezer. Baina bai, nik uste tolako zer, futbola ikusta jun, hola, hori, asko maite berdiot pertsonai, bestela. Zuk zerretzen egingo lat? Zenbatetan joan ni juergan zuregatik. Hori egia da. Bueno, beste bat erakutziko dugu. Ni banoa nahi bali maizue. Ez, lasai. Bakizue, lehengo galderari erantzuna ematen saiatu nahian, noiz nik uste deten jakin dezakegula ea presioagatik egiten dugun zerbait edo benetan nahi degulako? Dagoenean behar bat bestei kontatzeko. Zuk zerbait egiten dezunean eta esaten badezu, nik hau egingo nuke bestek jakingo ez balute. Ba ez, da erakusteko. Bai. Eta beti erakusteko hori da. Eta askotan ebai ez zure sentimendu, zure barruk hori betetzeagatikan. Bestean aurrean ondo gehatzeko. Eta horrek ez dizu betetzen. Segero beste behin gertatuko zaizu da beti ongo zea beste denai on horiten zuri ezik.
Orduan horre bai pixka bat kasu utxune hori barruan, eta oso inkomodoa da utxune hori, ze gero bikoteakin nekatu ingozea, naskatu ingozea, da aspertu ingozea. Orduan... Total. Eta gainera, gure artean ez, da bizitzan ere bai, baina gure adineko jende asko ere badagoela bakarrik gelditze horrek beldurrarekin edo ez dakitenak bakarrik egoten eta zuk zagolko maguzen ioken pertsona bat edo bikotea usten ez duena ez duelako nahi bakarrik eratza. A ber, zaila da zen, nik askotan eukiet zentzaz hori bakarrikan nago. Enaizelako olako pertsonaietakoa, bikote harremanak eukitunak edo asko ez duna probatu ez. Ez da zer gertatzen. Urtiak pasala konturatu naiz importante edo garantzitsua dela zurekin ondo otia 100%, norbaitekin egon baino. Eta pertsona horrek ez bale maizu ondo iten, eta zure ez bale maizu ondo zurekin, utzi. Zer lehenengo zu aurki ubertzea, probatu gauzak nahi bale maizu baino, lehenengo priorizatu zaite, probatu zuk naezuna, jarri zaite nahi bale maizu espillo aurrian eta benetan ikusi zaite, eta gero ja hasi, esploratzen hasi, deskubritzen hasi jendia ezagutzen, denbora soberan dago. Eta ez balen bada 19, 16, 15 urtik, igual 30 da, eta zenek esatu hori ondo gaizki daola, ze nire ustez baik izartean dago, arau bat, esateuna, nire abia bale mazea, ja hasi berdezu gauzak probatzen, igual ez da zure momentua, eta igual nazu bakarrekan egon, zure lagunakin tarte etxe hori euki, o zure gurasoakin, familiakin, o liburu bat irakurtzea jun, eta bakarrikan egon. Nik uste gauza horiek ere importantziak ala eta bakarrik egote hori ez dala egia, ze beti da kasun urrait inguruan. Eta nik uste hori erlazionatuta dagoela gure gurasoen adinean edo aiton amonen adinean 30-35 urtekin ja etxea, umea, bikotea, ezkontza, eta gure adinean hori ez da gertatzen. Zenbat pertsona 30 urtekin ez daukatela bikoterik, ez daukatela etxerik langabezia dagoelako moduan, eta horrelako gauzak orduan presiorik kentzea, ze batzuetan ez, pentsatzen dugu 25 urtekin, ja ez badaukagu bikote bat sendoa dena. Bai, presio bada, eta nire urduri jarritzeit horrek, baina esatei zutena, ezke zenek jarritu arauiek. Zenek esan du 30 urtekin bikote gabe eotia txarra dala. Igual ez dezu aurkitu, o igual zuetza aurkitu, eta 30 urtekin esatezu, nahioet pixkat barroa behiratu, nire burua ondo ezagutu, eta gero ja kanporatu, eta ezagutu da nahezun denain, parrandatea nahezuna. Baina bai badao presio hori. Ze askotan nik uste eredu berdinak jarraitzen ditugula edo gure inguran edo gure lenguzu zaharrak edo ikuste ditugula eta esate dugula, hau ja bakarri bizitzen ari dia, hauin berdeu, zenek esan du hori. Guztiz. Ez dago polizia zure atzetik esaten, eta eskondu. Orduan, lasai egon, eskerrak. Lehen reflagen inguruan hitz egin dugu, baina ez dugu aipatu, zer gertatzen den maitasunean jeloskor jartzen garenean, dela temazo bat. Ze askotan jeloskor egotea konfunditzen da maitasunarekin. Eta egiten ditugu gauza batzuk, pentsatzen dugulako bestea pila bat maite dugula, eta ez zaigula gustatzen beste neska batekin egotea, gurea delako, ez? Edo adibidez, zer pentsatzen duzu kontraseinak eta pasaitzak ematearen kontuarekin? Bitu hori dena kriston toksikoan ere ustez. Eta iruditzen zait gaur egun dazkaun erreferentziak ikusita bai telesaiak eta hola, askotan bideo hortara mate iguela. Eta oso normalizatuta da hola hori. Olako gauzak eta kontraseinak edo behiratzia edo biak eukitzea zerbait hola bikoteak ez dakit askotan kontu partekatuak eta olakoak, ez? Nire ustez hori dena oso toksikoa da, ze gero ze baitezu, bai, konfiantza da kasu baino zalantza bat dago horratzean. Nei hori oso toksikoa eritzen zait eta red flag handi bat, esango nuke. Konfiantza alemazo ez dezu ber bere pasaitza, ez dezu ber, norbaitekin atatzen aizea eta euneko ondakaso konfiantza baino, de bai, errespetatu behar da bakoitzan intimitate hori. Ez dena esan sekretua gorde berdian ikan, baina intimidade edo privazia de puntu bat egon berdu erlazio baten, bizkat arnasa hartzeko. Guri hori ez zaigu gertatu. Agian gure lagunen bati bai eta ez dugu esan, baina... Baina, zer gertatzen da ere, zure bikoteak gezur bat edeseten baldizu, eta zuk hor gezur hori konfirmatzeko do mugikorra begiratzen badiozu, ez? Nik horregian ondo ikusten dut. Baina, segune bai zer gezur dan. Ja. A ber, balima da txorra da bat, ez balima izu eragiten zuri hola modu garrantzitsu batian, badakatu lertzea, balima da gauza potente bat edo zuri okultatzeko gauza bat edo... Baina hartzaintzari gezurra esan badiozu, zerbaitengatik, Hori ere bai, Bueno, ez gara gure lagunen gauzetan sartuko. Ez. Galdera pila bat egin ditugu, baina orain jolasteko gogoa da. Venga. Ian, gure sekzio berria erakutsiko dizugu.
Gure sekzioak lehen ukitu handu izena, eta nik galdera batzuk botako izkizut, eta zuk erantzun azkarrak, motzak, saltxeroak, baloiarekin baino ez dezu kirolik egingo lasai. Vale. Osa, pasa ingo jazu. Bai, baloia pasa. Preste ongo naiz orduan, vale. Bat, 2 eta 3. Ile laburra edo luzea. Laburra. Erreferente bat? Charlie XTX. Euskal podcast gogokoena. Bueno, irabazi arte podcasta edo benetan zabiz. Eta zurea ez? Azeitunak, bai ala ez? Bai. Zure green flag bat. Ondo jastia. Eta zure red flag bat? Ez komunikatzia. Natura edo iria? Iria. Marrazten dakizu? Bai. Pizza edo hamburguesa? Pizza. Eta videoklip gogokoena? Wow. Charlie XTX 360. Wow! Oso ondo! Oso ondo. Aprobatuta. Bai, ez oso trampik egin. Urduri jarri naiz, Baloiak nolabaiteko presioa. Bai. Errespetu bat ematik nahi. Gertatzen zaigu. Azken galdera egiteko momentua iritsi da nik uste du. Hori da. Beti egiten dugun galdera bat. Intensua. Bai, intensoa da. Egia da, intensoa nahi izan daiteke. Bai. Ondo eseriko naiz orduan. Ondo xeri prestatu, bota olatz. Venga, zea holku emango zenioken zure 15 urteko Ian horri. Bueno, a ber, olako galderetan beti dakau ohitura gauza txar bat ateatzeko. Eta nik kasu honetan adibez eskerrak emango izkiot nire 15 urteko Ian horrei. Ze 15 urten eskanean enun ezerren gan pentsaten, enun mugatuta, ondo pasatzen nun, azken hitzan, eta 15 urteko Ian horregatikan naiz oain naizen Ian hau. Orduan oso arrona hortaz. Bai. Ba, eskerrik asko, 15 urteko Ian horri. Uste dut, 5 denboraldietan inork ez digula hau esan. Ba, mezu honekin agur esango dugu, eskerrik asko Ian gurera etortzegatik. Plazer bat, ikustegean. Hori da. Mil esker. Eta zuek, badakizue, podcasta plataformetan dagoela, guau, eta primeranen, eta nun gehiago, olatz? Eta Instagramen, bai, reels txiki batzuk igotzen ditugula, astero, beraz, badakizuen nun ikusi ere bai. Hori da, eta ez galdu atala, datorren astera arte. Agur! Aio! Irabazi arte